Kaixo, egunon, barkatu. Ez duzu ikusten hemen aparkatzea barkatu da dagoela? Ez duzu entzun? Venga, ospa! Itxoin, badakizu non ikuten ondartzera, eski nahi zedengo eta galduta nabil. Badakizu nola juten den ondartzera? Me está vacilando. Gaur egun komunikazio garai hauetan elkar ulertzea ezin oztopo bat izan. Sortu ezagun denok, kontuan hartuko gaituen mundu bat, eta jarri ezagun denok guratzen. Erositzazue musuko garden hauek, eta geldi dezagun arazoa denon artean. Inkomunikazioa ez da dela gure gizartearen ezaugarri izan.